Emango diogu gaurko topaketari, nioen bezala ongi etorri eta eskerrik asko berturatu zareten guztioi, baita streaming bidez jarraitzen ari zareten hoi ere. Hirurogeita hamabost enpresa, startup, zentro teknologiko eta erakundetik gora bildu gara, berrikuntzaren lehen erosketa publikoa egiteko prozesua abiatu dugu, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Adin Berrik eta Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean, eta nik uste dut elkarlan hau garrantzitsua dela. Lehen faseari hasiera ematen diogu gaur, ekitaldi honetan merkatuko atariko kontsulta abiatzen dugu eta berrikuntza eta biztanleriaren zahartzea batzen ditugu. Denbora asko daramagu lanian, zentzu honetan, eta prozesu hau abian jartzea pausu benetan garrantzitsua da. Alde batetik aintzindariak garelako eta bestetik lan egiteko beste modu batzuk aktibatzea beharrezkoa delako. Izan ere, etorkizuneko erronken erantzunak ez dira soilik ohiko tresnetatik etorriko. Hasierako aurkezpen honetan testu ingurua kokatuko dizuet, nondik datorren apustu hau, eta ondoren nire lankideek eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariek prozesuaren xehetasun gehiago emango dizkizuete. Zaintza Herri Lab estrategiaren baitan kokatzen den ekimena da hau, duela 6 urte egindako apostuaren ondorioa da, zaintza ekosistema lokala garatzen ari gara Gipuzkoan zehar, jada 12 udalerritan daude martxan eta espero dugu gero eta udalerri gehiagotan zabaltzea. Nioen bezala duela 6 urte, Pasaian hasi ginen lanian, bertan lanerako eta arreta zaintza antolatzeko beste modu bat jarri genuen martxan, elkarlanian Aldundia, Udala, oinarrizko gizarte zerbitzuak, Osakidetza eta 5 proiektu esperimental 3. sektorearen eskutik. Zaintza ekosistema lokalak pixkanaka hasi bazen ere funtzionatzen, pixkanaka badijoazte eta urte hauen buruan emaitza benetan positiboak izan ditugu. Horregatik, esperientzia hori oinarri hartuta, estrategia zabal bat abiatu dugu Gipuzkoa mailan, da Zaintza Herri Lab. Eta estrategia horren baitan kokatzen da era berean, uztailean Eusko Jaurlaritzarekin sinatu genuen hitzarmena. Izan ere, zaintza eta arreta eredua eraldatu nahi badugu, denok eskutik joan behar daukagu, Decía que para transicionar en el modelo de arretaren eta zainketen eredua aldatzeko batera lan egin behar dugula nioen, eta nola ez, berrikuntza txertatu behar dugula, komunitarioago egin, partaidetza sustatu erabiltzaileen partetik ere. Horretarako aritu behar gara lankidetzan, eta nola ez, esan bezala berrikuntza txertatu behar dugu, hoiek baitira gakoak. Gobernantza kolaboratiboa landu behar dugu alde batetik eta berrikuntza txertatu. Gipuzkoan lehen aldiz planteatu genion merkatuari zer erronkari heldu nahi diogun erakundetatik, aukera berritzaileak aurkitzeko. Izan ere etorkizuneko erronken erantzunak ez dira ohiko tresnetatik bakarrik etorriko. Hori argi daukagu. Horregaitik hasten dugu gaur erosketa publiko berritzailearen prozesu hau, Gipuzkoan aitzindaria dena, eta lehen fasearekin hasiko gara, merkatuari aldez aurretik kontsulta eginda. Zeren bilari gara, adinekoen autonomia sustatzea etxean, telelaguntza prediktiboaren bidez, eta zehazki hauxe da planteatzen dizuegun erronka. Ekosistema konektatua garatzea, iraupen luzeko zainketen esparruan, telelaguntza prediktiboaren bidez laguntzeko eta autonomia sustatzeko, erabiltzailearen beraren etxean.
Oarsoaldea eskualderako proiektatu dugu, baina zergatik leku horretarako? Ekimen hau zaintza herri-lab estrategiaren barruan sartzen delako. Esan bezala, estrategia hori tokiko zaintza ekosistema garatzean datza. Tokiko maila horretan asmo handiko eta lankidetzarako sare eta proiektuak sortzeko. Eta horrela, etorkizuneko zainketa lantzeko. Momentu honetan 15 udalerritan ditugu martxan ekosistema horiek, eta, egia da beraz Pasaia dela lehena, Pasaia dela aitzindari proiektu honetan. Horregatik gaur, telelaguntza prediktiboaren bidetik aurrera egiteko planteatzen dizuegun erronka modu esperimentalean ezarriko da Oarsoaldea eskualdean. Eta lortzen ditugun emaitzen arabera, beste udalerri eta eskualde batzuetara zabalduko dugu. Lurralde mailara zabaltzeko baita. Eta zaintza herri-lab estrategiaren barruan sartzen da bai, baina esan bezala Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak sinatutako hitzarmenaren barruan ere sartzen da ekimen hau, uztailean sinatutako hitzarmenaren barruan. Eta horren helburua da adinberriren estrategiari bultzada nabarmena ematea. Hori oso modu positiboan baloratzen dugu, ezinbestekotzat daukagu, lankidetza hori, instituzio desberdinen artekoa, guztiok helburu bera dugulako. Berrikuntzak zahartze osasungarriaren, sistema sanitarioaren bikaintasunaren eta arlo horretako industria lehiakortasunaren zerbitzuetan duen potentziala areagotzea dugu helburu. Helburua da, esan bezala, zaintza eredua aldatzea, berrikuntza palanka eraldatzaile gisa erabiliz, eredu berri bat landuz, pertsonalizazioa, partaidetza, komunitatea, berrikuntza eta ebaluazioa landuz hain zuzen ere. Merkatuan gaur egun zein aukera eta teknologia dauden jakin nahi dugu. Eta horretarako deitu zaituztegu eskuartean dugun erronka hau zuei aurkezteko eta nola aurre egin diezaiokegun ikusteko. Berrikuntzarako erosketa publikoa da, herri administrazioak berrikuntza pertsonen zerbitzura jartzeko erabiltzen duen tresna nagusia. Eta kasu honetan, beren etxeetan bizi diren eta betion telelaguntza zerbitzuaren erabiltzaile diren adineko pertsonak dira gure xede. Eta horretarako datorren urtean, adinberriren bitartez, 800.000 euro inguruko lizitazioa aterako dugu. Testu ingurua kokatuta hitza pasako diot nire lankidei eta zuretan sakundu dezaten. Lehendabizi Marian Olabarritari emango diot hitza Eusko Jaurlaritzako gizarte politikako zuzendaria. Mila esker. Egun on guztioi, a los que estáis acompañándonos aquí y a quienes estáis por... Streaming bidez jarraitzen gaituztenoi zen hemen zaituztenei, egunon berriro ere hona gatoz lankidetzaren emaitza den lana zuekin partekatzera. Foru Aldunditik eta Eusko Jaurlaritzatik lankidetzan dihardugu aspalditik eta oso harro gaude. Beraz, lehenik eta behin eskerrik asko Foru Aldundiari eta batez ere Aldun Nagusiari berari esker lankidetzan dihardugulako. Eusko Jaurlaritzak erreaktibazio ekonomikorako eta enplegurako ateratako planak helburu du proiektu gidari batzuk sustatzea. Atentzio preferenteko eremu batzuetan, tartean Oarsoaldean. Programa honek lankidetza, Euskal Instituzioen lankidetza, dekalogo batean agertzen dena eta Foru Aldundien arteko lankidetza sustatu nahi du. Eta oroar gizarte zerbitzuak hobetzea dugu xede horretarako eraldaketa fisiko eta digitala bultzatu behar dugu hezkuntza eta osasun sistemetan. Eta zaintza izan behar dugu elementu dinamizatzaile gisa, aukera ekonomiko berriak eta lana sortzeko. Hortik abiatu, ekintza eta helburu batzuk atera genituen Eusko Jaurlaritzatik eta gure sailaren kasuan zehazki gizarte politiken sailburu ordetzatik lanean ari gara estrategia bat diseinatzeko. Estrategia horren bitartez berrikuntza zahartze osasungarriaren zerbitzura jarri nahi dugu, industriaren lehiakortasuna ere kontutan hartuta zentzu horretan. Horretarako, Aldunak esan bezala, uztailean bertan lankidetza hitzarmena sinatu genuen Foru Aldundiaren da Jaurlaritzaren artean, gure sailaren bidez.
erreferentziazko zentro bat sortzeko, adin berri zentro bat sortzeko Oarsoaldean. Hitzarmen horren baitan, egindako jardueren baitan, kudeaketa publikoa landuko dugu Oarsoaldean sartze arlorako. Trantsiziorako gizarte politikak garatuko ditugu eredu berria lortzeko, eta oro har funtsa zein litzateke, ezagutza kudeatzea, teknologia garatzea eta zahartze aktiboa lantzea, guztien ongizaterako. Horrela, ekosistema bat sortu nahi dugu osasun arloko eta gizarte arloko zaintzarako. Eta trantsizio bat beharko dugu horretarako, eragile guztien laguntzarekin. Oro har, politika publikoa guztion artean sortu nahi ditugu balio erantzia emateko lurralde osoari, gobernantza kolaboratiboan oinarrituta eta esperientzietatik ikasiz. Zehazki, 4 lan ildo barne hartzen ditugu hitzarmen honetan. Berrikuntza trantzizionalerako unitate bat, adimen aurreraturako observatorioa, Pasaia herri lab, tokiko zaintza ekosistema, eta berrikuntzarako sistemak. Pasaia herri laben baitan, ekintza garrantzitsuetako bat litzateke telelaguntza aurreratua erabiltzea. Gaur egun horixe egiten dugu edo garatzen dugu gure saietik. Telelaguntza prediktiborantz joan nahi dugu. Euskadin, laguntza zerbitzu publikoa gizarte arloko laguntza tresna da, eta telefono bidez eta komunikazio ekipamendu zehatz baten bidez, erabiltzaileek etengabeko arreta zerbitzua daukate eskura. Egun guztietan, urteko egun guztietan eta 24 orduetan. Gure langileak guztiz prestatuta daude larrialdi kasuetan edo gizarte larrialdietan oro har erantzuteko. Beste baliabide komunitario batzuk ere mobilizatuz eta koordinatuz. Telelaguntza aurreratu hau pertsona bakoitzaren behar izanetan oinarritzen da. Zerbitzutik ikusten da zer laguntza eman behar den, zein maiztasunekin, zein jarraipen egin behar den, zein teknologia erabili behar den, nola rebalorizatu aldiren pertsonaren behar izanak, edo beste programa batzutan txertatu aldiren. Eta teknologiaren aurrera pausoei esker, big data, gauzen interneta, adimen artifiziala, horiei guztiei esker telelaguntza zerbitzua proaktiboagoa izango da. Eta gainera, eredu prediktiboa izango dugu. Eta horregatik gaude gaur hemen, telelaguntza prediktiboaz hitz egiteko. Esan bezala, teknologia berrien bitartez eta berrikuntza baliatuz, telelaguntza prediktiborako eredu berri honi esker, laguntza pertsonalizatuago emango dugu pertsona bakoitzaren beharrizanen arabera. Horrela, aurreikusi, detektatu eta saihestu ahalko ditugu arrisku egoerak eta gainera aurre hartu ahalko diegu. Horren ondorio zuzen bat litzateke pertsonak mendekotasuna izan zeinez etxean luzaroago geratzea. Haien inguruan hori zen nahi baitute. Gehien bat. Hori bai, prebentzioa, arreta eta segurtasuna ardatz hartuta. Era berean, eredu berri honen emaitzek erakusten dutenez, bizikalitatea hobetuko da. Ez bakarrik erabiltzaileena, baizik eta zaintzaileena, senideena eta osasun langileena. Eredu berri hau berrikuntzan oinarrituta dago teknologia aurreratuen erabileran. Hala, etxea ez da gehiago oztopo izango. Izan ere, zerbitzuak etxe barruan zein kanpoan eskaini ahalko dira eta inguruan hobeto integratuko dira zerbitzu hauek. Pertsona erdigunean jarriko dugu aldunak esan bezala. Eta teknologiaren eta gizarte baliabideen bidetik, pertsona hau etxean egon ahal izango da ahalik eta baldintza hoberenetan. Gainera, lagunduko dugu pertsona horiek ahalduntzen. Konfiantza sortu zerbitzu teknologiko pertsonalizatu baten bidez. Zerbitzu horrek modu automatikoan berrikasi ahalko du datuetatik. Hala, aurreikusi ahalko ditu pertsona bakoitzaren beharrizan espezifikoak. Esate baterako jokabide patroien alterazioak. Bukatzeko, telelaguntza prediktibo honek barne hartzen du berrikuntza soziala, berrikuntza teknologikoa baita. Eta horietako bakoitzaren azken sedea litzateke pertsonen zerbitzura egotea, bizikalitatea hobetzeko eta horien desioak eta beharrizanak kontutan hartuta, segurtasuna bermatzeko hori ere garrantzitsua bai da. Besterik gabe, Pasaia herri labek izugarrizko aukera polita ematen digu telelaguntza prediktiboa martxan jartzeko. Telelaguntza honek aurre hartuko di erabiltzaileen beharrizanei eta aurrera pauso bat izango da jada Jaurlaritzatik eskatzen dugun telelaguntzaren arloan. Gainera, ikasitakoari esker eta emaitzei esker sistema hau aplikatu ahalko dugu Euskadiko beste toki batzuetan. Eta bukatzeko, eskerrik asko Aldundiari zein Adinberri Fundazio osoari egindako lanagatik. Eskerrik asko baita ere langile teknikoei. Eta espero dut gaurko jardunaldi honetan lehenengo
berrikuntzarako erosketa publiko egingo dugun honetan, enpresak animatzea zentro teknologikoak unibertsitateak baita gurekin batera lan egiteko eta horrela adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko. Guztiok izango baikara irabazle, eskerrik asko. Piztuta dago, bale, oso ondo. Bueno, egun on guztioi eta mila esker gaurko jardunaldi honetara hurbiltzeagatik. Guretzako diputatuak esan duen bezala oso egun berezia da eta ilusionatzailea esan dezagun. Gaurkoa zahartzaroaren arloko berrikuntzako lehen erosketa publikoa abian jartzen dugulako, ez? Gaurko egun honetan. Digo que es un día ilusionante, tal y como... Esan bezala, aldunak esan bezala, oso egun garrantzitsua dugu gaur, berrikuntzarako lehenengo erosketa publikoa jarri dugulako martxan zahartze arloan. Bloke tekniko honetan egongo gara, Itziar Peña alde batetik, Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzu sozialen sailetik, gero Itziar Sanz, Silver Economy arduraduna Adinberri Fundazioan eta Eduardo Carrasto estrategia eta eraldaketa digitaleko teknikaria izfen. Eta ni neu Raquel San Sebastian Adinberri Fundazioko zuzendari nagusia. Bueno, agian Adinberri zautzen dezuetako batzu, baina beste batzuk agian ez, eta orduan pintzela da laburretan, pixkat zertan datzan estrategia, eta batez ere erronka hau nola lerrokatzen den Adinberri estrategia honekin eta guk ditugun helburuekin ere, ez? Bueno, denok dakigun bezala azken hamarkadetan biztanlegoaren piramidea inbertitzen ari da. Bi arrazoi nagusiengatik alde batetik bizi itxaropenak geroz eta luzeagoa daukagu eta hori datu ona da. Gaur egun ia 81 urteetan dago gizonezkoetan eta 87 urteetan emakumezkoetan, baina bestetik ere jaiotze tasa geroz eta murritzagoa daukagu. Beraz, biztanlegoa geroz eta zaharkituagoa dago, gizartea geroz eta zaharkituagoa dago. Dagoeneko 75 urtetik gorako pertsona gehiago daude Gipuzkoan, 20 urtetik berakoak baino. Eta zahartze horri, erronka horri aurre egiteko hain zuzen ere sortu zen Adinberri estrategia. Gipuzkoako Foru Aldunditik martxan jarri zen 2018 urtean Adinberri estrategia. Etorkizuna eraiki zen eredupean sortzen da, eta erronkari erantzuteaz gain garrantzitsua da nola erantzuten diogun erronka horri. Eta bi ezaugarri nagusi ditugu. Alde batetik lankidetzazko gobernantzan oinarritzen gerala, eta lehen esan dan bezala erronka honi aurre egiteko ez daukagu gaitasunik bakarrik egiteko, eta danon artean egin behar dugun lan bada, eta elkarkidetzan, beraz ekosistemarekin batera eta herritarrekin batera aurrera eraman nahi dugun erronka bat da. Eta beste ezaugarri bat, garrantzitsua ere, nola horretan esperimentazio aktiboan, ez? Proiektu piloto berritzaileak sustatzen ditugu, horiek ondoren emaitzak ebaluatzen ditugu, eta ondoren asmoa da eskalatzea, edatzea lurralde osoan zehar. Bueno, misioa esan dan bezala, azkenean da, ekosistemaren berrikuntza gaitasun horiek ahalik eta gehien maksimizatzea, eta azkenen bizi osasuntxo hori ahalik eta gehien luzatzea. Eta horretarako, hiru gizataldetan eragiten dugu. Esan dan bezala, pertsonengan, beraien autonomia eta bizi osasungarri hori uztartuz, eta bestetik ekosistema soziosanitario horren bikaintasuna eta jasangarritasuna bilatuz. Eta aukera moduan ere industria kompetitibo bat sustatuz eta bultzatuz azkenen pertsonen ongizatea
helburu bezala duena, ez? Gure ekosistema beti esaten dugu gure altxorra dela, zuek hemen zaudeten guztiok, eta ikusten dezuen bezala ja dagoeneko 500 agente baino gehiago zaudete implikatu adinberri estrategian, eta 6 multzo hauetan banatzen zarete. Estrategia transversala izanik, ikusten dezuen moduan ere ekosistema oso anitza, eta maila ezberdinetakoa da, ez? Transversal y multinivel esaten dugun bezala. Helize laukoitzan oinarritzen dena hain zuzen ere. Como decía, tenemos una doble visión. Esan bezala, adinberriren estrategian ikuspegi bikoitza daukagu, soziala eta ekonomikoa, eta horregatik erronka bai, baina aukera ere bada. Eta, bueno, arlo sozialean erdigunean prebentzioa dugu, gure estrategiaren baitan, baina arreta ereduak ere hortxe daude, arreta eta zaintza ereduak bestalde, arlo ekonomikoa ere oso garrantzitsua da. Lehen esan bezala badugu aukera ekonomia konpetitibo bat garatzeko eta guztion ongizateren zerbitzura jartzen. Eta bukatzeko esan beharra dugu adinberriren erronkak berrikuntzarako estrategian sartzen direla, alde batetik osasunaren prebentzioa eta promozioa lantzen ditugu, eta erronka bakoitzati erantzuteko proiektu gidariak lantzen ditugu. Urdin ilunarekin markatuta daudenak jada garatze bidean daudena dira, eta urdin arginez markatuta daudenak oraindik pendiente daudenak. Esan bezala, arreta eredu berrien kasuan, etxean geratzeari emango zaio lehentasuna, eta zaintzarri lab estrategia horretzan datzain zuzen ere. Baita egoitzako arreta emateko eredua. Gizarte politiken sailarekin batera lantzen ari garela, hala, etorkizuneko egoitzak lantzen ari gara gure liburu berdean. Horrekin batera esan behar dugu, oso garrantzitsua dela, profesionalak izatea zaintza arloan prestatuta egotea eredu berri horietan lan egin ahal izateko. Hain zuzen ere horretarako dago Adinprest proiektua. Esan bezala, ekonomia arloare lantzen dugu, ekonomia lehiakorra nahi dugu, eta badaukagu Silver Ekonomia erronkak izeneko proiektua lau faserekin. 5. erronka? Zahartze honen paradigma berria, esan bezala zahartze aktiboa osasungarria nahi dugu, baina bizi proiektua ahaztu gabe, bizi proiekta duina zentzuduna, hori ere landu beharko dugu. Bukatzeko, 6. erronka gisa gizarte kohesionatu eta inklusibo bat nahi dugu. Eta horretarako hain zuzen ere, estrategia bat landu dugu ariak izenekoa bakardadearen aurka egiteko, eta Gipuzkoa intergenerazionalaren estrategia hor daukago. Esan bezala, gaurkoan ekosistema konektatu bat sortu nahi dugu pertsonen autonomia sustatzeko, baina etxean, teleasistentzia prediktiboaren bitartez eta epe luzeko zaintzen arloan. Berpiztu programaren barruan sartzen da, hain zuzen ere Jaurlaritzarekin sinatutako akordioaren barruan, eta esan bezala zaintzarri lab estrategia hartzen dugu aintzat, esan bezala, webgunean daukazu informazio guztia nahi izan ez gero, zaintzarrila.eus, eta Silver Ekonomiren erronkari ere aurre egin nahi diogu. Hemen badaukagu lan programa bat, 4 faserekin, eta orain 3. eta 4. fasen artean gaude. Jarduketa plana eta laguntza plana garatzen ari gara. Esan beharra dugu baita ere, Silver Ekonomiaren baitan eta definitutako esparru estrategikoaren baitan, hain zuzen 2020an definitutakoa, egin genuela azterketa xehekatu bat, Gipuzkoaren kasurako, 188 eragiletik gora parte hartu zuten eragile zein enpresak, galdetegi bat bidali genien 1000 enpresa baino gehiagori, eta badakigu nolabait zein dimentsio hartzen duen ekonomia honek gure lurraldean. Horrekin batera zer gehiago egin genuen, lehentasuna eman espezializazio aukerei. Irizpide batzuk oinarri hartuta. Hemen, esan nahi dut irizpidetako bat izan zela, eskaerarekin eta beharrizanekin lerrokatzea. Esparru estrategiko hori ere adinberriren webgunean aurkituko duzu, eta bertan hain zuzen ere ikusiko duzu zein beharrizan hauteman ziren eta nola multzokatu ziren eskaeraren beraren arabera. Irizpide horiek oinarri hartuta, lehentasuna eman genien 5 espezializazio aukera hauei. Beraz, lehenengoaren kasuan, ikus dezakezuen bezala, zerbitzu soziosanitarioak eta arreta ereduak ditugu, batez ere telelaguntza. Eta 5. aukera, hemen eskinan agertzen dena, teknologia digital gaitzaileak dira, hoiek ere
eskutik doaz, eta hain zuzen ere mahai tekniko honetan horiek izango ditugu izpide. Esan bezala, gure ardatzetako bat, beste pertsonen bakardadea ere bada, bakardade hori identifikatzea etxeetan. Eta horregatik diogu estrategia honen eskutik ere badoala, ariak estrategiaren eskutik. Esan beharra dugu 2 urte baino gehiago egon garela lanean, estrategia honetan, hainbat eragilerekin, pantailan ikusi bezala, eta aurkezpena egin zaie herritarrei, maiatz eta ekain bitartean, eta jende askok parte hartu zuen aurkezpen horietan. Bukatzeko zer esan, eta zeintzu dira gure tresna honen abantaiak. Tresna hau, berrikuntzarako erosketa publikoa, administrazioak erabil dezakeen tresna da, sektore publikoko kontratu buruzko legean jasota dagoena, 15. artikuluan, eta azken finean helburua da, berrikuntza txertatzea, ez da? Pilotaje hauek, proiektu piloto hauek, hoietan berrikuntza txertatzea, hain zuzen ere gero hoiek ebaluatzen ditugulako, eta bermatu nahi dugu azken erabiltzaileri mesede egingo diola, baina benetan. Beraz, hor jartzen duen bezala, azken erabiltzailea sede izan da, zaintzaren eta arretaren kalitatea hobetu nahi dugu, era berean berrikuntza eta garapena sustatu nahi ditugu enpresetan, eta nola, haien arteko lehiakortasuna bultzatuz, eta lankidetza ere sustatuz, lankidetza egon baitaiteke gaur hemen zaudeten enpresen artean eta streaming bidez jarraitzen digutenen artean. Izan ere, ikusiko dugu, erronka bat badugula bai, baina erronka anitza dela eta espezializazio ugari eskatzen dituela. Horregatik, enpresa batek espezializazio guztiei erantzutea zinezkoa denez lankidetza behar dugu. Horrenbestez, tresna honek eskalabilitateari ere mesede egingo dugu, ezta, berrikuntza estrukturalerako. Eta erronka berrietara ohituko gara gure lurraldean, baina lankidetzatik aurre egitera batez ere. Horregatik, merkatuari egindako aldez aurreko kontsulta honetan aukera berritzaileak nahi ditugu telelaguntza prediktiborako. Esan bezala, teknologian eta epeluzeko zaintza arloan adituak diren enpresei zuzendua dago, aukera berritzaileak jasotzeko eta gero lizitazio batean islatzeko. Berez, 2023ko lehenengo seihilekorako aurre ikusten dugu eta 800.000 euro inguruko aurrekontua izango du. Pilotajean on, Oarsoaldean. 2023 da 2024 artean, eta orain hitza emango diot Itziar Peñari. Bueno, egunon, yo en principio egunon, ni 10 minutu honetan kontestua emango dut pixka bat telelaguntzari buruz, hitz egingo dut erabiltzaileen zerbitzuari, gailuak eta teknologia berriak. Telelaguntza zerbitzu publikoa da, Eusko Jaurlaritzarena, eta gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzu katalogoan dago bilduta egun. 63.324 pertsona erabiltzaile ditu telelaguntza zerbitzuak. Zenbaki hau ulertzerakoan aintzat hartu behar dugu mugikortasun handia dugula eta hilero 1.300 eskabide, alta eskabide ditugula eta 900 baja eskabide, normalean heriotzak izaten dira egoitzetan. Esan dugu telelaguntza zerbitzuak ahalbidetzen duena dela modu independentean bizitzea, baina beti izatea atzean segurtasun hori norbait dugula, ezta? Eta lasaitasuna emateko pertsonari 24/7 zerbitzua da, 24 orduetan ematen dena astean 7 egunetan, botoia sakatzerakoan arreta zerbitzu batekin harremanetan jarriko gara eta arreta zerbitzu horretan dauden pertsonak gaituta daude, trebatuta daude, irtenbide egokiak emateko premiei egokituta beti ere. Izan daiteke larrialdi bat edo beste motatako zerbitzu bat. 2011an telelaguntzaren konpetentzia gobernuaren esku geratu zen, eta asko egin du aurrera, ez? Baina prozesu bat da.
beste gailu teknologiko osagarri batzuk ere badaude etxeetan, adibidez gaz detektagailuak, edo kearenak, CO2arenak, mugimenduarenak, erorketenak, eta une honetan aurrera egiten jarraitu nahi dugu telelaguntza aurreratu honen arloan, batez ere informazio sistemen arteko interkonektibitatean eta profesional espezifikoen artean beti ere gizarte zerbitzuen baitan eta osasun zerbitzuen baitan. Aukera hau, zaintza herrilabek eskaintzen digun aukera hau zoragarria da praktikan jarri ahal izateko sistema hauek guztiak eta abiadura hartzeko. Zein da telelaguntzaren helburua? Askotan aipatu dugu hemen, da pertsonen bizi kalitate hobea sustatzea, haien autonomia pertsonala bultzatzea, baita ere bizikidetzarako baldintza egokiak beraien etxean. Eta helburu espezifikoak, segurtasuna eta babesa ematea pertsonei, etengabeko kontaktua kanpoaldearekin, erantzun berehalakoa emergentzia kasuetan, larrialdi kasuetan, jarraipen pautatu bat, nolabaiteko arriskuak antzeman ahal izateko, laguntza eta akonpainamendua krisi edo premia berezien uneetan, eta gure kezketako bat da, edo guretzat sustatu beharreko alderdi bat da, prebentzioa, ez? Prebentzio lana egitea, bakardade egoerak saihesteko eta segurtasuna emateko eta osasuna sustatzeko. Eta helburu hau da, helburu honi zuzendu diogu telelaguntza prediktiboa. 4 kolektibori zuzentzen diogu zerbitzua, bakarri bizi diren 75 urtetik gorako pertsonak, mendetasun egoera bat aitortuta duten pertsonak, 1, 2 eta 3 mailak, 75 urtetik gorako pertsonak mendetasun arriskuko egoeran direnak, edo gizarte isolamendua jasateko arriskuan diren pertsonak. Datuei dagokienez, esan dugu, gaur egun 63.324 pertsona erabiltzaile ditu zerbitzuak Euskal Autonomia Erkidegoan, hori da biztanleriaren 2,87. Herritarren piramideari erreparatzen badiogu, ikusiko dugu tontorrean 60 urtetik gorakoen dagokienez, hor baitu garrantzia telelaguntzak, adinean gora egin ahala, estaldurak gora egiten du, ez? 80 urtetik aurrera, 42,05 da biztanleen kopurua. Sektore honetan konzentratzen dira erabiltzaile gehien, 80 eta 89 urteen artean. Sexuari dagokionez, ia 77 emakumeak dira, bizikidetzari dagokionez 56 bakarrik bizi dira eta 25 beste norbaitekin bizi da, beste pertsona batekin, eta mendetasunari dagokionez 33,82 mendetasuna aitortu duten erabiltzaileak dira. Gailuei dagokionez pertsona bakoitzak bere botoi gorria dauka, eta behar dituzten laguntza mailen arabera zehazten da ze beste gailu behar duten arreta zerbitzu egokia emateko. Horrela, gas eta edo CO2 detektagailuak daude, erorketak detektatzeko gailuak edo beste gailu batzuk. Erabiltzaileak normalean behar duten babes mailaren arabera biltzen dira, 4 maila dira, risku neurrizkoa, handia, oso handia eta bere bizikoa. 61,34 lehenengo mailan daude, ez? Neurrizkoa. Oarsoaldean 2500 erabiltzaile inguru ditugu, telelaguntza zerbitzua dutenak. Telelaguntza, hemen esan du Marianek batez ere, baina telelaguntzak
zerbitzu ikuspegi badu, pertsonala, koordinatua, individuala, proaktiboa, hau da ikuspegia, gure ikuspegia telelaguntza prediktiboren lerrotik doa eta 5 ardatz, 5 ekintza ardatz ditugu bakardadea, erorketak, segurtasuna etxean, ingurune soziofamiliarrari babesa eta narriadura kognitiboa. Gu 5 ardatz hauei erreparatzen diegu ikusteko zer laguntza teknologiko behar dituzten, ez laguntza oro har. Horren arabera, gure funtzionamendu metodologia, pertsona bati eskubide hau aitortzen zaion bakoitzean da, hasteko balorazio bat egin, hasierako balorazio bat, balorazio horretan batez ere ingurunea aztertuko zaio, ze ezaugarri dituzten pertsonek, batez ere gizarte harremanak eta osasuna, autonomia, mugikortasuna, egoera emozionala, gaitasun kognitiboa, gaitasun sexorialak, gero etxearen ezaugarriak, dauden oztopo arkitektonikoak, instalazioak zaharkituta dauden, zaharrak dauden, eta ze beste, baita ere aurrekariak, ez ze beste istripu izan dituen pertsona horrek etxean. Azterketa hori egin ondoren, esleitzen diogu pertsonari maila bat, zer maila dagokion. Eta horren arabera, izango dute babes maila bat, bai maila profesionalean, bai teknologikoan. Jarduketei dagokienez, argi dago hainbat eta hainbat dispositibo gailu daudela, edo zerbitzu eta grafiko honetan jaso duguna deiak izan dira, ez? Botoi gorria sakatuta egiten diren deiak. Bai barrurako deiak, bai kanporakoak ikusten ditugu zenbat jaso diren. 2020an 350.000 jaso genituen, eta 1 milioi bat baino gehiago egin genituen kanporantz. Hau da, arreta zerbitzutik erabiltzaileei jarraipena egiteko. Askotan jarraipen horiek programatuak izaten dira, baina beste batzuetan ez, proaktiboak dira. 2020 urtea jarri nahi izan dut, konfinamenduaren urtea hain zuzen ere, ze orduan lan handia eskerga egintzen prebentzioaren arloan. Ze izan genuen, dei asko egin behar izan genituen arrota hori bermatu ahal izateko eta segurtasuna hori eta erantzun hori eman ahal izateko bereziki guztiok konfinatuta ginen garai hartan. Eta oso garrantzitsua izan zen pertsona askorentzat, ez? Sistemaren erabiltzaile askorentzat. Zerbitzuak, bestalde, aukera ematen digu, dei izugarri dei asko ditugu, larrialdiko dei asko, hor ditugu, 51.000 inguru, larrialdiko dei inguru, aldez aurretiko hitzordu hartzen dugu, SOS deiak ere bideratzen ditugu larrialdien kasuan, badugu unitate mugikor bat ere, berezkoa batzuetan erorrikoak daudenean parte hartzen dutenak, ez? Medikuak esku hartu beharrez badu, gure unitatea joaten da ara, eta berak egiten du lana. Azaldu ditugun elementu guztiekin, ez? Erabiltzaileak, jarduerak, baditugu hainbat erreferentziasko datu. Eta honela, egitura genitzake, ez? Pertsonen datu generikoak, datu sozio-demografikoak, administratiboak, zerbitzuaren datuak, balorazioetan jasotzen diren datuak, baita birbalorazioetan, 6 hilean behin egiten ditugun birbalorazioetan eginiko datuak, baditugu teknologiaren datu generikoak, ze gailu mota daukaten, ze terminal mota, digitala den ala da ez. 2018an digitalizazio plan bat jarri genuen abian, zerbitzuaren digitalizazio plan bat, egun terminalen 30% inguru digitalak dira, eta digitalizazio plan berri batean gaude sartuta, datorren urterako konpromisoa hartu nahi dugu, gailuen 80%, edo gailu berrien 80%, erabat digitalak izan daitezen, eta pixkanaka, altai eta bajei jarraituta, instalatuta dauden gailuen 10% gutxienez ere, digitalak
izatea edo digitala erantz bideratzea. Baditu datu osagarriak ere, grabaturiko deiak, jarduera txostenak, txosten medikoen datuak, baita ere, zerbitzuaren jarduerari buruzko datuak, alarmak, detektagailuek edo noiz egin diren, zenbatero egin diren, datu horiek guztiak gorde egiten dira zenbat dei, gauza bera gertatzen da larrialdien kasuan, ez larrialdi mota den, sanitarioa den, soziala den, ze baliabide jarri diren martxan, sosdeiak parte hartu duen edo ez, gero bada jarraipen lan bat ere ez, zerbitzuaren eguneroko lan hori litzateke ez, programaturiko deiak, aurrez aurreko bisitak, birbalorazioak. Eta amaitzeko, gure helburua aurrera egiten jarraitzea da, gure telelaguntza aurreratu honetan, eta telelaguntza prediktiborantz mugitzea. Baditugu eredu batzuk eta orain elementu berritzaile gehiago batu nahi dizkiogu gure sistemari informazio gehiago, adibidez, interoperabilitateari buruz bildutako informazio gehiago, nahi ditugu gailu eta sentsore berriak jarri martxan, beste elementu batzuk nahi ditugu abian jarri, elkarrizketekin, loturikoak edo lengoaia naturalen tratamenduekin eta informazio honekin guztiarekin eta datu eredu berri honekin, datu analisi espezifiko bat egin nahi dugu, hau da, guk ditugun berrikuntza elementuak erabiltzea, adimene artifiziala eta big data teknikak, machine learningekin uztartuta, horrekin guztiarekin gure biztanleria estratifikatzea, horrela taldeak sortzeko pertsonen talde homogeneoak prebenitu alizateko, aurre ikusi alizateko eta ekintza fokalizatuagoak egiteko taldez talde. Guretzako datuen zientzia da gaitasuna, datuen bitartez pentsatzeko formula berriak bilatzeko eta horrela irtenbide berriak bilatzeko. Orain intuizioz jokatzen dugu gehiago, edo batzuetan eskutuan geratzen dira eta ezin dira konpondu eta hori guztia azaleratu nahi dugu eta hori litzateke printzipioz guztia. Eskerrik asko Itziar. Ondoren aurkeztuko ditudan testuinguru moduan, telelaguntza prediktiboaren rol estrategikoa Gipuzkoako tokiko zaintza ekosistemetan kokatzen dute adineko pertsonen autonomia etxean sustatzeko, ez? Alde batetik kontestu ingurari dagokionez, leheno komentatu dugu zaintza herri lab, alde batetik daukagula, en el marco de los ecosistemas locales de cuidados, Maite Peñak egindako aurkezpenaren baitan, beste aldetik eredu soziosanitarioaren bilakararen inguruan ere hitz egingo dugu, asentando las bases de la atención sociosanitaria del futuro de Euskadi, eta hirugarrena, Itziar Peñak ondo adierazi duen bezala, Euskadiko telelaguntza zerbitzu publikoa, hacia ese modelo predictivo y proactivo en el camino hacia más a reforzar, ¿no? Porque ya vemos que existe una gran base. Ikusten dugu oinarri handia dagoela, bide luzea egin dela, eraldatze prozesu horri begira. Kionez, Maite Peñak adierazi duen bezala laburbilduz adieraziko dizkizuet zeintzuk diran tokiko zaintzako sistema helburuak. Ez alde batetik zerbitzu soziosanitarioen ekosistema bat garatzea, aldameneko irudian ikusten duzuen bezala, nun prozesu desberdinak, teknologi, zerbitzu eta erakunde multzo batean edo ekosistema batean integratzen diren, ez? Beste aldetik osasun zerbitzuen eta gizarte zerbitzuen koordinazio hobea bultzatzea arreta ibilbide horretan, ez? Zertarako bati bat eraginkortasun handiagoa lortzeko. Eta esperimentazioaren bidez, tokiko gaitasunen eta baliabideen garapena erraztea berrikuntza sustatuz, ez? Bati bat pertsonanengan zentratutako
arreta ereduaren integrazioa sustatzea zerbitzu pertsonalizatu bat eskaini ahal izateko. Orduan, eragile guzti hauen artean, Euskadiko telelaguntza zerbitzu publikoak tokiko zaintza ekosistema hauetan oso rol estrategiko bat joka dezake, ez? Adineko pertsonen bizikalitatea hobetzeko eta laburbilduz etxean ere jarraitzeko. Estaba comentando que entre todos los agentes de la existencia de Euskadi Beteon en relación a los ecosistemas. Tokiko zaintza ekosistemei dagokienez, ulertzen dugu zer eredurantz doan. Inteligente, entendemos que juega un papel fundamental, ¿no? Y que juega un rol fundamental. Funtsezko rola jokatzen du pertsonek etxean jarraitu ahal izan dezaten bizitzen. Bilakareari dagokionez, hemen, diapositiba honetan ikusten duzuen bezala, alde batetik, desafio batzuk identifikatzen ditugu, laburbilduz, por una parte, estamos hablando del envejecimiento de la sociedad. Laguntza premien goraka da, zaintza eredu tradizionalaren krisia. La diversidad creciente de la sociedad vasca, pero en paralelo también estamos... Baina paraleloan, ari gara lanean identifikatu ahal izateko eta ezarri ahal izateko beste erantzun batzuk erronka horiei erantzun ahal izateko. Aldaketa, paradigma aldaketa, gero transizio politikak, zaintza ereduari bideratuta, zaintza sustatu behar da komunitatean, erronka etxean dago, iraupen luzeko zaintza ereduak, errespetuzkoa dira pertsonekin autonomia sustatzeko beraien edozein pertsonen edozein ziklotan eta beti prebentziozko ikuspegi batekin jasangarri eta proaktiboa hitz egiten ari gara eredu batez aurrera egin nahi duena, evoluzionatu egin nahi duena berrikuntzari esker, prebentzioari esker eta digitalizazioari esker. Eta ez dut gehiago errepikatuko ze asko aipatu izan dira. Telelaguntzako zerbitzu publikoa den horren barruan, eredu prediktibo eta proaktibo bateruntz. Eredu baterantz egin nahi dugu, lanketa gehiago egin nahi dugu, itzearpenak esan duen bezala, zertarako arriskuak goiz detektatzeko, soluzio teknologiko berritzaileen bidez, pita banakako telelaguntza programaren pita da, es el programa individual, personalizado, que se le ofrece desde el servicio. Horren barruan, zuzeneko eskuartze bat egin ahal izateko, horrelako dimentsioetan, ez? Alde batetik bai bakardadean, erorketak, segurtasuna, etxean tratu txarrak eta autolisia, narriadura kognitiboaren nolabait predikzio edo identifikazio horretan, eta gizarte eta familia ingurunari laguntzea ere. Laburbilduz. Entonces, se desea avanzar hacia un modelo de la asistencia. Telelaguntza prediktiboko eredu baterantz egin nahi dugu aurrera, irtenbide teknologiko berritzailei esker, Eduardok esango duen bezala, berehalako esku hartzea bermatzeko gure esku hartze eremuetan, ezta? Telelaguntzako plan individualean jasota dagoen bezala. ¿Cuáles son las necesidades a reformar? Ze premia indartu behar dira? Ez, gaitasunak indartzeaz ari gara esaten genuen bezala, lau-peren ereduan oinarrituriko telelaguntza edo esku hartze eredu baterantz egin nahi dugu, prebentzioaren ikuspegitik, prebentzio zerbitzu bat garatzeko, datu iturri heterogeneo batetik elikatuko dena, gero informazio iturri berriak integratu nahi ditugu, jakintza hori esplotatu ahal izateko, eta gero estrategia bilatu ahal izateko, eta azkeneko helburua litzateke interbentzio askoz ere personalizatuagoa diseinatzea, hori prebentzioaren eta predikzioaren arloan. Zertarako? Pertsonalizazioan oinarrituriko eredu hori garatzeko. Askoz ere zerbitzu pertsonalizatuagoa, pertsonen baldintzak
individualetan oinarrituko dena edo hobeto egokituko dena. Gero, plataforma ireki eta interoperable baten bitartez, hau oso garrantzitsua da, zer nahi dugu? Telelaguntza plataforma irekiaren paradigma bultzatzea. Eta horretarago, interoperabilitate estandarrak erabiliko genituzke, modu gardenean produktu berriak eta arreta zerbitzuak integratzeko. De alguna forma a las necesidades que vamos a ir identificando, ¿no? Con el objetivo también de facilitar en un futuro próximo, porque ya se está trabajando en ello, la posibilidad de que nuevos agentes que de forma coordinada y de forma conectada. Barkatu, islaria ez da mikrofonora hurbiltzen ari eta ezin diogu ondo entzun. Cuidados. Bueno, laburbilduz bukatzen datza erronka hau, ez? Aurretiazko merkatu kontsultaren erronka, adinberri estrategia teleasistentzia prediktiboaren arloan zertan datza, zein da helburu orokorra, ez? Etxean autonomia sustatzeko ekosistema bat garatzea, iraupen luzeko zainketen esparruan, betionen zerbitzuan, proiektu pilo bat garatu ahal izateko, eta PITA programan ezarritako 5 dimentsioietan erantzun bat eman ahal izateko modu proaktibo batean, ez? Komentatu ditugunak, ez? Bakardadea, erorketak, segurtasuna bai etxean, tratu txarrak, autolisia, narriadurako genitiboa, eta ingurune sozialarrari laguntza ematea. Baina helburu hauek lortzeko, lau ildo teknologikoetan oinarritutako produktuak eta irtenbideak identifikatu nahi ditugu, ez? Alde batetik hizketen prozesamenduan, bigarrena Internet of Things, hirugarrena analitika aurreratua, adimen artifiziala eta big data, eta azkenekoa elkar eraginkortasun hori sustatzeko edo errazten duen teknologiak identifikatu ere nahi ditugu. Eta hurrengoan, Eduardori emango diot hitza, berak esplikatuko digu nolabait lerre teknologiko bakoitzari dagozkion xehetasunak eta ezaugarriak. Eduardo? Vale, eskerrik asko Idoia. Vale, pues entonces... Telelaguntza prediktiboaren erronkari erantzuna emateko, Idoiak zioen bezala, 4 ildo teknologiko identifikatu dira lehentasunez. Lehenengo lerroa litzateke hizketaren prozesamendua, horren bitartez identifikatu nahi ditugu produktuak edo irtenbideak, merkatuak daudenak edo merkatuan egotetik hurbil daudenak, eta beti ere guri laguntzea, telelaguntza prediktibo hori gauzatzen. Adibidez, etxean arriskuak detektatzeko, adierazateko 5 ardatz horietako edozeinetan. Gaur egun tresna asko daude gure eskura, adibidez oso interesgarriak dira. Erabiltzaileen eta teleoperadoren arteko elkarrizketa aztertzen duten tresnak, elkarrizketa horiek grabatu egiten dira eta informazioa atera dezakegu hortik, adibidez transkripzio teknologiak, egoera emozionala detektatzeko aukera ematen dituguen teknologiak. Horiek guztiak oso interesgarriak dira, informazio asko ematen dutelako, baina badira beste 11 teknologia interesgarria, adibidez elkarrizketa laguntzaileak, etxeko lanak automatizatzeko, baita ere erabiltzaileen jarraipenean laguntzeko. Badira, adibidez, arriskua detektatzeko soluzioak, ez? Baina arrisku horiek hizketaren bitartez detektatzeko. Horrez gain oso garrantzitsua da beste alderdi bat. Ez ditugu irtenbide isolatuak bilatu nahi, ez guztiz kontrakoa. Identifikatu nahi ditugun irtenbide horiek nahi ditugu plataforman integratu, beti honen plataforman. Bigarren teknologia lerroa Internet of Things, gauzen internetari buruzkoa da. Horren bitartez, merkatuan egotetik hurbil dauden soluzioak, zerbitzuak, produktuak bilatu nahi ditugu, telelaguntza prediktibo horri laguntzeko adibidez, teknologia ez intrusiboak, IoT teknologia ez intrusiboak etxean ezarri daitezkenak eta kontrol zentroari emango diotenak informazio egokia adibidez hainbat anomalia detektatzeko, erabiltzaileen portaeran,
desbideratzeak, nolabait arrisku potentzialak antzeman ahal izateko edo egoerak okerrera egin ote duen antzemateko. Esan beharra dago, irtenbide osoak nahi ditugula bilatu, hau da, integratu aldirenak zerbitzuan, adibidez, kapturatik eta informazioen analisi eta transmisiora. Eta, nola ez, lehen esan bezala, plataforman integratu ahal izango dena. Hirugarren ildoari dagokionez, analitika aurreratuari, adimen artifizialari eta big datari dagokionez, gauza bera. Baina, bereziki oso garrantzitsua da, aukera ematea informazioa modu bateratuan agregatzea edo batzea, ustiatzea eta aztertzea. Informazio hori CPM-an basean oinarrietan ere egongo da, eta informazio hori batzeko gai izan beharko ginateke. Gran número de herramientas que pueden ser muy útiles. 11 tresna daude hemen, tresna erabilgarria adibidez, estratifikazio errazten duten tresnak, alertak adimendunak sortzea ahalbidetzen duten teknologiak, kontrako edo egoera aurre ikusteko aukera ematen dutenak, horrek guztiak lagunduko du zalantzarik gabe telelaguntza prediktibo hori lortzen, eta laugarrenik, azken hildo teknologikoa interoperabilitatean dena da, eta hemen nahi ditugu hainbait produktu hauteman, interoperabilitate estandarretan oinarritzen direnak eta plataforma bakarrean batu daitezkeenak, eta hor identifikaturiko irtenbide guztiak bilduko genituzke, baina baita ere irtenbide berriak ere etorkizunean etor daitezkeenak. Hau da, honekin guztiarekin zer lortu nahi dugu? Aurreratu nahi dugu teknologia hori beti honen txertatu ahal izatea, gero soluzio eskalagarriak, ezarri nahi ditugu, hau da, ahalik eta erabiltzaile, gehienei iritsiko zaienak, eta gero hornitzaileak zehaztu ere bai. Informazio hau jaso nahi dugu zuengandik, eta hurrengo 6 hilekoan, honekin guztiarekin zehaztuko dugu lizitazioa, ondoen egokitzen diren irtenbideak lizitatzeko. Zein da helburua, pilotajearen helburua, pixka bat begiratzea, ea teknologia hauek egiazko egoeretan ondo funtzionatzen duten, eta hau guztia oharso aldean egingo dugu. Hau da gutxi gora bera eskema, hainbat datu aurreratuko dizkizuegu, hasierako datuak dira, eta jasotzen dugun informazioaren mende daude erabat. Hau da, zuek ematen diguzuen informazio guztiak lagunduko digu zehazten nola izango den lizitazio hori. Baina, oinarrian, ari gara pentsatzen 2 urte inguru irango duen proiektu bat egiten. Proiektu horren barruan, hainbat teknologia ezarriko ditugu eta probatuko ditugu. Hasieran testeo independente bat egin nahi dugu, egiaztatzeko teknologia bakoitzak ondo funtzionatzen duela, irtenbide bakoitzak ondo funtzionatzen duela, eta amaieran zer egin nahi dugu, integrazio hori testeatu nahi dugu, denek batera ondo funtzionatzen dutela, eta gero informazioaren azterketa hori egin nahi dugu. Lehenengo lerroari dagokionez, lehen esandakoa, jasotzen dugun informazioaren mende egongo da erabat, ze hainbat teknologia soluzio ari gara aztertzen, baina hasiera batean nahiko genuke gutxienez lerro hauetako bakoitza oharso aldeko 100 etxetan probatzea. Hau da, 100 etxe hizketaren lerrorako, beste 100 gauzen interneteko lerrorako, baina esan bezala kostuen mende egongo da hau ere. Eta hau ere nabarmendu nahi nuen, oso garrantzitsua da, fitxetan informazioa betetzen duzuenean, behar bezala betetzea kostuen alderdia. Hau da, guztizko kostuak nahi ditugu ezagutu. Irtenbide bakoitzaren guztizko kostuak. Adibidez, ekipamenduen erosketa, instalazioa etxeetan, mantentzen lanak, baita ere lotutako kostu guztiak. Horiek guztiak bildu behar dira, jaso behar dira eta aintzat hartu behar dira.
horquillas de... Hemen esate baterako komenigarria litzateke lanerako horkilak zehaztea. Esate baterako tarte honetan kostu hauetan mugituko ginateke, hortik aurrera beste hauetan. Informazio hau ezinbestekoa da, gero enkaje egin ahal izateko eta aukerarik onena lortzeko. Hirugarren ildoari dagokionez, zer esan? Gauza bera, zuek proposatutako tresnak balidatu nahi ditugu, hasiera batean, beti honen datuak erabiliko lirateke nola ez, eta gero informazio berria jasotzen joan ahala, analiziak egiten joango gara. Eta kostuen atal honetan gauza bera. Saiatuko gara barne hartzen beharrezkoak diren lan guztien kostuak, esate baterako, teknologiaren verifikazioa, ereduen entrenamendua, kostuak eta azpiegitura. Beste modu batera esan da, aukera integralak baliatu nahi ditugu instalatu eta martxan jartzeko. Eta laugarren ildoari dagokionez ere esan, honen helburua litzateke martxan jartzea plataformaren kore esaten zaion hori eta interoperabilitate eta estabilizazio arloan dituen gaitasunak frogatzea. Horregatik oso garrantzitsua da beti honen erakiketa datuak eta aukerak integratzeko gai izate aurreko hildoetan testatutakoa kontutan hartuta. Eta urrengo ataletan gauza bera, kostuen atala ere kontutan hartuta. Bukatzeko eta laburbiltzeko. Esan behar dizuet, momentura arte komentatu den guztia, ez da? Gure helburua azken finean proba piloto bat egitea da. Zertarako? Aukera desberdinak probatzeko, gero lizitatzeko, eta kontu honetan oso garrantzitsua da aintzat hartzea hornitzaile desberdinen aukerak integratu nahi ditugula. Plataforma bakarra sortzeko eta plataforma horren bitartez analizia egiteko garrantzitsua da baita ere ikustea tresna hauek behar ditugula erabakiak hartzeko eta telelaguntza prediktiba zabaltzeko. Osteko faseetan hau guztia eskalatu nahi dugu erabiltzaile guztien zerbitzura egon dadin. Eta orain, goazen siloko lagunei hitza ematera, zehetasunak aipa ditzaten. Sí, ahora. Buenos días a todos, muchas gracias. Egun on guztioi, eskerrik asko fundazioaren zuzendaria, lankideok Eduardo Idoia, diputatuak, eskerrik asko baita ere Jaurlaritzako gizarte zerbitzuen saileko zerbitzu buruari. Plazerra da, parte hartzea, zuekin egotea, enpresekin zue baitzarete benetako protagonistak merkatuari egin beharreko aldez aurreko kontsulta honen prozesuan. Ni besterik gabe Adrian Balfagon naiz, sektore publikoaren zuzendaria Silo enpresan eta nirekin batera Ester Martínez, senior aholkularia Silo konpanin eta bera ere erosketa publikoaren prozesuetan espezializatuta dago. Eduardo esan bezala, berazken diapositiban, pauso batzuk eman behar dituzue, kontutan hartu behar dituzue, prozedura honetan parte hartzeko. Zuetako askoren inskripzioak rebisatzen ibili gara, streaming bidez zaudetenok aurkeztutako baita ere, 15 erakundetik gora zarete momentu honetan, eta errepasotxo bat egin nahi dugu ikusteko berrikuntzarako erosketa publikoa zer den oso modu laburrean, kontzeptu garrantzitsuenak landuko ditugu orain. CPI delakoa momentu honetan, mundu zibilean, Europako testuinguru honetan, duela 10-12 urtetatik erabiltzen den tresna. Mundu militarrean, defentsa arloan, 50 urte edo dira hau erabiltzen dugula. Diapositiban ikusi bezala, NASA, Estatu Batuetako gobernua hain zuzen ere izan zen, lehenbizikoetariko bat berrikuntzarako erosketa publikoa egiten. Eta orain egin dugun bezala, Eduardok eta fundaziokio kideek egin duten bezala, erronka batzu ditugu. Gure kasuan, telelaguntza prediktiboa behar dugu. Erronka garrantzitsua da. Eta erantzun nahi diogu berrikuntza erabiliz. Zentzu horretan, misio espazialetan, erronka batzuk
identifikatu ziren, triajea, janaria, GPS edo nabigatzailea, hori guztiak erronka ziren. Eta erosketa bidez erantzun zieten. Eta hortxe dago berrikuntzarako erosketa publikoaren gakoa. Ez da diru laguntza bidez ordaintza baizik eta erostea. Eta startup teknologi zentroei irekitzen zaila aukera hau, eta guztiak batera lan egiten hasten dira. Agentziekin eta gobernuarekin batera. Kasu honetan Estatu Batuetako gobernuarekin batera. Hala, berrikuntzarako erosketa publikoaren helburua da eroslearen tornitzaileen arteko paradosa hori baztertzea. Zuek hemen zaudete, enpresa modura, eta kontua da zertarako gaude hemen, zer da erosketa publikoa, berrikuntzarakoa, zein norabidetan goaz. Balde batetik kontutan hartu behar dugu, administrazioek egoera bat baloratzen dutela, hau da, erronka ditugu, aukerak behar ditugu, edo irtenbideak. Eta posible da, aukera hoien bitartez erronkei aurre egitea. Hori ikusita, erosketa publikorako prozesu gehiago abiaraziko litzateke. Kontutan hartun zuek eragileek berrikuntzarako gaitasuna duzuela, beraz, eskaera argi bat egonez gero, zuek inbertituko zenukete, IGIG egingo zenukete, berrikuntza landu, martzan jarri, eroslea baduzuelako. Berrikuntzarako erosketa publikoaren prozesu hori paradosa hori baztertzera dator. Beraz, CPI administrazioaren tresna bat da, beraz erosle publiko badaukagu, kasu honetan Adin Berri Fundazioa, eta ondasun edo zerbitzu baten kontratazioa lizitatzen du. Zerbitzu eta ondasun horren berezitasunengatik merkatuan oraindik ez da existitzen, beraz IGIG egin behar da, berrikuntza landu behar da. Zuentzat, enpresentzat, galdera izango da, eta zein abantaila denura dakartza. Niretzat erosketa prozesu honek, egia esan, asko. Abantaila asko. Zergatik, zuetariko askok teknologi zentroentzat tartean, nik iraganean, lan egin izan dut horietan, bide batez, zuek baduzu aukera IGIG hoien inbertsioa kapitalizatzeko eta telelaguntza prediktibaren zerbitzura jartzeko. Azken finean, lehenengo bezero bat ere izango dugu gero, ez da referente modura administrazioaren baitan. Ni gai banaiz, berrikuntza garatzeko eta lehenbizikoz fundazioak erosten badit, telelaguntza prediktiboa esate baterako, gero joan naiteke beste administrazio edo bezero batzuengana eredu hori saltzera. Era berean, produktu edo zerbitzu berritzaile berriak sartzen egongo gara gure katalogoan, ez da? Hau da, iraganean egindakoa alde batera utziko dugu eta haratago joango gara. Beraz, badaukagu zerbitzuen katalogo bat, baliorantzi handiagoa duena. Oso interesgarria da baita ere kontutan izatea, networking saioetan gaudenean, hoietan egoten garelako hitz egiten, bata bestaren ostean, networking espazioak esan bezala garrantzitsua dira, baina abantaila bat dago askotan eskaintzen edo aipatzen dutena, ez da? Demostrazio espazioak agertzen direla, horrelakoetan, pertsonekin gaudelako, eta gure ezagutza guztia, berrikuntza guztia, pertsonen zerbitzura jartzen dugu. Ez da, kasunetan, kalte beratasuna egoeran dauden pertsonak, edo mendekotasunen bat dutena, horregatik esaten dugu gure produktua frogatzen dela inguru errealetan. Bestale, abantailak partekatuko ditugu administrazioarekin, gure kasuan 800.000 euroko aurrekontua jarriko du fundazioak, espero dugu dena ondo joatea, baina nolabait, esan bezala berrikuntzarako egoera baten aurrean gaude eta espero dugu, helburu nagusiak betetzea, baina egia da, badagoela arrisku bat, zuekin partekatu nahi duguna. Aukera ematen du bestalde partzuergoetan parte hartzeko, zuetako asko komentatu didazu, ez da, baina CPI hori enpresa handientzat da, etentzat da, multinazionalentzat da, nortzuentzat da. Guztiontzat da, edozein erakunderentzat, baldin eta ideia berritzaile bat baduzue. Hori argi izan beharreko zerbait da. Nik CPI honetan lanean daramatzat 10 urtetik gora, eta azken 2 urteotan, CPI-ren 15 prozedura baino gehiago egin ditugu eta egia esan, partzuergoak gero eta gehiago agertzen dira prozesu hauetan. Enpresa handi bat, ET bat, teknologi zentroa, startup bat, algoritmoa egiten, esate baterako hemen, software eta hardware gaiak jartzen dira, guztien eskura, eta horra honek erakusten guzti garela protagonista. Maila nazionalean,
CPIa gero eta gehiagotan ikusten da, ezta? Eta Europa mailan esate baterako badago proiektu europar bat, kalte beratasun eta mendekotasun egoeretarako, eta horrekin ere ikuspegi globalagoa izan dezakezu. Europara begira jarri badaudelako beste osasun zerbitzu batzuk erreferente gisa eta beste administrazio batzuk mendekotasun arloa landu dutenak. Zuzendariak bere aurkezpenean esan bezala. Zahartze prozesu hau ere gai garrantzitsua da beste batzuentzat ere, horregaitik aurrera pauso handiak ematen ari dira. Eta ez bakarrik oraingo beharrizana kontutan hartuta baizik eta etorkizunekoak ere. Eta CPI hain zuzen ere etorkizuneko beharrizan horiei erantzuteko da. Enpresa modura, mapa honi erreparatuz gero ikusiko duzue 2018an zeudela berrikuntzarako erosketa publikorako ekimen batzuk, eta gaur egun aukeren mapak zer erakusten digu maila nazionalean, 4 aldiz gehiago daudela, 122 aukeratik gora. Eta CPI lantzen hasteko hasi fundazioarekin, hasi foru aldundiarekin, erronka handina joni erantzuna emateko. Goazen orain ikustera, berrikuntzarako erosketa publikoaren zikloa zertan datzan. Nik azken finean nahi duzuek ikustea zertan oinarritzen den fase hau. Izan ere sarreran komentatu da, baina kontsulta beste pauso bat da. Lehenengo pausoa da zuekin harremanetan jartzeko. Hori baino lehenago zer egin dugu? Estrategia landu, pentsatzen jarri erronkaren inguruan, eta batez ere pentsatu zein beharri izan konkretu dituzten kolektiboiek hoiei lagundu behar diegulako eta hobetzen jarraitu behar dugulako, haien bizitza hobetzen. Horregatik, eseri gara, erronka hau definitu dugu, eta orain zuekin hitz egiten hasteko garaia da. Hau da, lehenengo kontsulta honetan, gainera sektore publikoko kontratuen legean 15. artikuluan araututa dago, honek ahalbidetzen duena da zalantzak argitzea, zuekin hitz egitea urrengo fasetarako, 3, 4, 2 eta 5 fasetarako, gero kontratazio espedientea prestatu beharko direlako. Kasu honetan, plego administratiboa eta plego teknikoa izango dira prestatu beharrekoak. Esan bezala, 115. legean araututa dako, sektore publikoko kontratuen legean. Zuekin guztiokin hitz egiteko prest gaude, lehenik eta behin, parte hartze inprimakiaren bitartez. Gero nire ester lankideak pasatuko dizue bide batez, eta prozesu honetan zehar, lehenengo kontsulta honetan zehar, zer egingo dugu? Zalantza batzuk argitu. Gero zuek inprimakia bidali, zein ez, zalantzak argituko ditugu. Eta kontsulta prozesu honen emaitzak azken txosten batean islatuko dira. Azken finean kontratuen lege honek esaten digu audientzia eman behar diegula ondorioi, erakutsi behar ditugula, arlo tekniko zein administratiboan. Gure asmoa da beraz, txosten horretan islatzea lizitazioaren nondinorakoa zein izango den. Zergatik egiten dugu hau gure, ustez, aldez aurretik prestatu behar zaretelako lizitazio hori hasi aurretik. Eta, partzuergoa sortu nahi badituzue, zuen uteak aurrera. Esan bezala erronka hau handia da, ziurrenik algoritmo bat izango du batek, beste batek plataforma bat eta guztien arteko integrazioak aukerak ekar ditzake, aukera integrala gure erronkari aurre egiteko. Bestalde, kontratazio organoak, pliego artikulatzeko orduan, zer egingo du lizitaziorako, zuen ideia kontutan hartu. Eta horregaitik animatzen zaituztet parte hartzera. Izan ere, lehenengo fase honetan parte hartzen ez baduzua, etorkizunean lizitazioan ere etzarete agertuko. Orain estadistika batzuk aurkeztuko dizugu, animatzen zaituztet parte hartzera, nolabait informazio eta emaitza horiek kontutan hartuko baitira etorkizunean. Zeintzuk dira guk momentu honetan landu nahi ditugun kontu nagusiak? Zer kontratatuko dugun, nok eskain dezakeen, azken finean ez dakigu enpresa batzuk edo beste batzuk izango diren, nola aukeratu eskaintzarik onena, hemen irizpidea daude eta parte hartzeko inprimakian ere ikusiko duzue, gero esterrek emango dizuen horretan, eta errepasatu egingo du bide batez. Azkenian, zuek zer bereizgarri dituzuen galdetuko dizuegu, gero informazio hori hartzeko eta esleipenerako irizpide bihurtzeko. Zenbat kostatuko du? Eduardok esan bezala, zuek aurrekontuaren berri eman beharko diguzue. Aurrekontu zehatua egin, partidak, langileria, software, hardware, guretzat ezinbestekoa da, izan ere horri esker
egin halko dugu justifikazio memoria presio oinarri hartuta eta nola ez zuena informazioaren arabera. Zuetako askok ziurrenik galdetuko duzu eta nola kalkulatuko du nik aurrekontu hau. Sortu horkila horiek, ez dakizen bat erabiltzailerekin honen beste diru eta hortik aurrera joango gara, biderketa egiten eta zuzentzen. Horrek balio digu azken finean, ez da? Beti kontutan hartzen ditut, lehenengo fase honetan parte hartzen dutena, beti gogoratzen ditut, eta kasu honetan, informazio guztia da baliagarria, ez da informazio ona, txarra guztia da baliagarria, eta hori oso garrantzitsua da kontutan izatea, inprimakia betetzen duzuenean zuen enpresetan. Bestalde, zuek izango dituzue politikak, lizentzia ereduak, royaltiak, hoiek ere islatu behar dituzue, fundazioa badu bere politika, baina zuen lerro gorriak zeintzuk izango dira jabetza intelektualean, egingo duzuen edo garatuko duzuen zerbitzu horretan, nola partekatuko dugun ardura, eta behar bada horren arabera ere irizpideren bat aterako dugu royaltien kasurako. Eta, informazio ematen badiguzue, oztopoen inguruan, araudien inguruan, horretarako dago aldez aurreko kontsulta hau. Zuek esateko behar duzuen guztia, oztopon berri emateko, zalantzak argitzeko, azken finean horrela telelaguntza prediktiborako irtenbide integralak lortuko ditugu. Horren bestez galdera hauek guztiak, formularioan ikusiko dituzuenak, baliagarriak izango dira kontratuaren beraren sedea definitzeko. Eta, kaudimena lantzeko, ekonomikoa zein teknikoa. Definituko ditugu baita ere esleipen irizpideak, balio judizio egitekoak, formularenak, guztiok batera definituko dugu aurrekontua eta esan bezala jabetza intelektualaren eskubide politika ere garatuko dugu, azken finean informazioa garatuko dugu, fundazioak aurrekontu bat eskainiko du, eta nolabait esatearren guk aurrekontu hori baliatuko dugu aukera berriak eskaintzeko eta merkatuan txertatzeko. Eta hurrengo galdera, askotan agertzen dena enpresa gisa eta zergatik eman behar dut ideia bat doan. Lasai, konfidentzialtasun osoa bermatuko dugu proposamen guztietarako. Momentu honetan nahi zuzenet doako kontu bat da eta egon daitezke enpresak, unibertsitate zentroak, ikusi dut zuek ere bazaretela, gainera hemen, eta, kontua da, lizitazioaren zain geratuko naiz, edo hasiko naiz lan egiten, nire gomendioa hasi zuen ideia edo balizko proiektua lantzen etorkizuneko lizitazio horretan aurkezteko. Eta, esperientziaz, estadistikek zer erakusten digute? Kontsulta hauetan parte hartzen duten enpresen 80% gero esleipendun bihurtzen dira. Zuek ikusteko, 100% altua da benetan. Hainbat enpresak daramate gero azken sari hori, ezta? Lizitazio hori. Eta ni, CPI askotan lanean aritu naiz, aholkulari lanetan, iritzia ematen hau bezalako ekitaldietan, eta guztietan esan didate, CPM batean edo aldez aurreko kontsulta batean parte hartu ostean, behin parte hartu ostean, gero errepikatu dutela. Beraz, animatzen zaituzte zuen ideien berri ematera, hautagaitza aurkeztera, gero pleguan agertuko delako hori guztia, gero egia da lizitazioa erabezi behar dela, eskaintzarik onena aurkeztu, azken finean fundazioak une oro bermatuko du sektore publikoko kontratuen legean jasotako guztia gardentasuna, diskriminaziorik eza eta eta eskaintzarik onena eskaini behar dugu. Baina lantzen dugun guztia aurrera pauso bat da, txikia izan arren. Eta orain hitza emango diot nire lankide Ester Martinezi eta berak hain zuzen ere azalduko digu nola parte har dezakegun horrelako prozesu batean. Zer hartu behar dugun kontutan, enpresa modura, prozesu honetan parte hartzeko. Aurrera, Ester. Egunon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Badakit guztiz konbentzituta zaudetela CPM honetan parte hartzearekin, baina orain nola egin hori azalduko dizuet nik.
Lehenik eta behin deskribatuko dizuet azkar zein dokumentu aurkituko dituzuen parte hartzeko. Guztiak kontratazio plataforman aurkituko duzue, Jaurlaritzaren kontratazio plataforman, bertan bilaketa aurreratu egin dezakezue, jarri CPM eta lehenengo emaitza agertuko zaizue. Bertan kontsultaren iragarkia aurkituko duzue, parte hartzeko oinarriak, eta bertan ageri dira deskribatuta nola parte har dezakezuen, eta zetasun guztiak. Gero lehenengo erazkinak erronkaren deskripzioa barna hartuko du, Eduardok esan bezala, zuek ulertzeko zer nahi dugun fase piloto honetan. Parte hartzeko enprimakia agertuko da baita ere, eta, hori betetzera animatzen zaituztegue parte hartu izateko, eta zuen ideiak ere guk jasota izateko lehenengo lizitazio horretan. Eta orain, zetasunez ikusiko dugu, eta ea horrela ikusiko duzue, zertan datzan. Eta, badago zalantzen atal bat prozesuaren inguruko kontu guztiak argitu nahi badituzue, helarazteko eta guk erantzuteko baduzue zuen atala. Eta beste erantzkin bat ere badaukagu, zertarako, lehen esan bezala aurrera gina dugulako eta datu heterogeneoak sortu, baina datu partekatuak. Uste dugu zuek datu horietara sarbide izatea garrantzitsua dela, betion zerbitzuaren datuak beraz eskuragarri izango dituzue, kontutan arditza zuen telelaguntza prediktiboaz gehiago jakiteko. Zenbat eta datu gehiago azken finean, hobeto entrenatuko dugu tresna hori eta ondorio hobeak aterako ditugu ohituren inguruan, edo bestelako kontuen inguruan. Funtzionaltasunen inguruan tartean. Eta bukatzeko baduzue dokumentu bat, sarritan agertzen diren galderen ingurukoa, eta irakurtza gomendatzen dizuegu zuen galdera gina aurretik, behar bada hortxe jasota egongo delakoia da. Eta orain kronograma ikusiko dugu, dokumentuetan sakontzen hasi aurretik. Informazio guzti hau eskegita dago Jaurlaritzaren plataforman bertan, kontratazio plataforman, eta momentu honetan ze aukera baloratzen ari gara tailer tekniko bat egiteko aukera, erronka honen inguruan. Eta ziurrenik kontsulta itxi aurretik egingo genuke. Zertarako zalantza komentatzeko, esate baterako ikusten badugu zalantza asko daudela, edo zerbait ez dela ondo azaldu jardunaldi honetan, izan dezagun honen bidez aukera informazio gehiago emateko, eta zuek edozein kontu planteatu alizateko, izan ere batzuetan garrantzitsua izaten da hau ere bai, ezta? Zuek eroso egotea, lankidetzan aritzeko gai egotea, baina modurik onenean egiteko prest egotea batez ere. Eta galderak eta zalantzak bidaltzeko epea urtarrilaren 13 bukatzen da. Guk ere hastia behar dugulako horiek ebazteko eta argitaratzeko epea itxi aurretik. Hau da, urtarrilaren 22 aurretik. Informazio hori garrantzitsua da, kontutan hartu behar dugu. Eta gero zer gertatzen da? Proposamenak aztertu behar direla, nik uste proposamen guztiak jaso ostean kontutan har daitezkela, guztiak hartuko ditugu kontutan, eta azken finean nik uste dute dialogo bat dela zuen eta gure artean. Beraz, beharrezkoa badan, elkarrizketa konbokatuko ditugu, informazio gehiago eskatuko dizuegu, eta gero bukatzeko txosten hori egingo dugu ondorioen, azken txosten hori. Konfidentzialtasunen arloan insistitu nahi dut, elkarrizketak egin arren, informazio eskatu arren, azken ondorioen txosten hau informazio guztiarekin lortutako guztiaren agregatua baino ez da, eta argi dagoen bezala ez dugu enpresaren izenik emango, ez dugu informazio zehaturik emango kontu konkretuen inguruan. Bai argitaratzen da norekin egin den elkarrizketa, baina prentsarekin baino ez. Konfidentzialtasuna beti bermatzen da. Nok parte har dezake? Deialdirekia da, pertsona fisikoak, juridikoak, publiko zen pribatuak daude, eta hainbat proposamen aurkezteko aukera egongo da banaka edo taldean. Adrianek esan bezala, startup txiki bat izan arren, eta oso soluzio partikularra izan arren, zuek bidali zuen proposamena. Izan ere CPM-en edo lizitazioan, behar bada, bidai lagun hartuko duzue, ezta? Eta behar bada, aukera integralago osatzeko batuko zarete.
Detaile espezifikoagoak CPM honetan parte hartu arren lizitazioan gero, edo ez partu arren gero lizitazioan parte hartu halko duzue. Esan bezala, dokumentazio guztia eskegita dago Jaurlaritzaren kontratazio plataforman. Proposamena bidaltzeko, inprimakia bete, eta eranskin bat ere badaukagu, eta beharrezkoa bada, eta nahi baduzue, bete eta helbide elektroniko honetara bota, pantailan agertzen den horretara. Kontsultak helbide elektroniko horren bidez ere egin daitezke, eta, hor jarritako gaia adierazita, hori oso garrantzitsua da, ordena eramateko dokumentazioarekin. Berriro diot, urtarrilaren 13 arte daukazue, galderak egiteko, proposamenak urtarrilaren 20 arte. Eta kontsultatu mesedez, ohiko galderen dokumentua. Hizkuntzaren kasua. CPM honen hizkuntzak 3 dira. Euskara, gaztelania eta ingelesa eta hiruretako edozein baliatu ahalko duzue. Parte hartzeko inprimakia aztertuko dugu zetasun handiagoz. Uste dugu garrantzitsua dela gaientzea, izan ere komentatu da hainbat hildo daudela, eta hildo horiek batera daitezkeela, modu independentean lan daitezkeela, askotariko gauzak aipatu dira, baina berriro diogu. Aukera bat ikusten baduzue aurrera, baina badaukagu modu bat zuek adierazteko zein hildo lantzen ari zareten. Norbaitek esate baterako 3 edo 4 hildo edo guztiak landu nahi baditu, guztiak markatu. Eta listo. Dokumentuan ikusiko duzu baita ere helburu espezifiko gehiago daudela hildo bakoitzerako. Eta esan bezala, hildo bakarra landuko badugu, hori bakarrik adierazi. Eta guztiak landuko badituzue, aplikatu, jarri guztia direla eta emon informazioa. Bestalde, lehen esan bezala, informazioa beharko dugu markatutako hildo guztietarako. Eta gero, kontutan hartzen duguna zera da, enpresa bakoitza mundu badala eta 2 hildo lantzen badituzte, gero kosten egitura desberdina izango da, desgloseare bai, baina zuek informazio eman eta listo, ziur oso erabilgarria izango zaigulako gero lizitazio hori antolatzeko. Izan ere, azken finean CPM-ren helburu nagusia zuek kontutan hartzea da. Zuek esandakoaren arabera, aukera berritzaileak aurkitzeko bai, baina merkatuarekin bat joan da. Hau da, guk ez dugu nahi, desertu geratzea, enpresak kontutan hartu ez ditugulako, edo garatze bidan dagoena kontutan hartu ez dugulako. Zuentza zentzua duen zerbait egiten ari gara. Eta kontua da zuek eroso sentitzea berritzen, berrikuntza lantzen. Eta informazio gehiago behar baduzue, eranskina daukazue komentatu bezala, eranskin bakarra da, 80 orrialdetik gora ditugu, gero, helbide elektronikoa hor duzue, proposamena zein zalantzak helarazteko. Eta hemen komentatutakoa daukagu hemen ezta, hildoak hor dituzu helburu espezifikoak eta eskatu nahi dizuegu mesedez hildo bakoitza espezifikatzeko zetasunak emateko. Eta hildo bat baino gehiago landuko baduzue, bete kasu guztiak, informazioa kasu guztietarako eman. Eta, nire lankidea diranek esan bezala ideiak ematea doakoa da, baina zergatik, azken finean lankidetzan aritu nahi dugulako. Uste dugu oso aukera ona dela pilotaje bat egiteko eta behar bezala erantzuteko guk bilatzen ari garen horri. Nola parte hartu? Hemen daude askotan jasotzen ditugun galdera batzuk. Zer eskatu nahi dizuegu? Mesedez, bete alik eta eremu gehienak. Hemen erantzunak ez daude ondo edo gaizki guztiak dira baliodunak. Eta beraz, ikusten baduzue ekarpen handia egin dezakela zuek idatzitakoak, aurrera, idatzi. Esperientzia eskatzen dugu gero kaudimen kontuetarako eta garrantzitsua delako. Aukera ja martxan bada, nonbait frogatu bada, bai, ez, eta esperientzia baduzue, erronka honetan badierazi hori ere bai, eta berrikuntzarako zein teknologia erabiliko diren, azken finean berrikuntza dugu xede, ezta? Dokumentazioan ere baduzue laburpen hau, Eta, azken finean, xede dugun berrikuntza motaren arabera modu batera edo bestera egingo dugu berrikuntzarako erosketa publikoa, baina zuek eman informazioa eta listo. Gero zein oztopo aurkitzen dituzuen, azken finean batzutan ez ditugu batzutan kontutan hartzen oztopak ez gaudelako zuen errealitatera, startup eta barren errealitera oso konektatuta, horregatik oso garrantzitsua da, hoiek guri esatea guk barne hartzeko, kontutan hartzeko. Lehen komentatutakoa, esperientzia antzeko prozesurik egin duzuen oso garrantzitsua da guretzako.
Eta oso garrantzitsua da kontutan hartzea CPI ez dela ohiko erosketa publiko bat. Prezio ez da horren garrantzitsuena. Beraz, benetan balioa emango duten irizpideak ezarri nahi ditugu, proiektuari mesede egingo diotenak. Beraz, zuek esandakoa interesgarria da, benetan ezagutu nahi dugu zuek esateko duzuena. Eta azken finean, Eduardok esan bezala gu proposamen edo estimazio bat egin dugu, eta jakin nahi dugu zuek ze uste duzuen, oraindik gara gabiltzalako, zerbait aldatu behar bada edo dena delakoa. Eta, bueno, proposamenan laburpena egin behar da, deskribapen funtzionalarekin, gutxi gora berako kostua barnartuta. Zuek ikusi nola zehatuko duzuen hori, egitura, hardware, software, zabalketa edo edapena, lehen esandako horkilak islatu hor, eredu hibridoa bada, odeikoa badan, lokala badan, zuek garrantzitsuta jartzen duzuen gauza oro hortxe adierazi. Gero konturen bat kontutan hartu behar bada, kualifikazio gaitasunen bat. Eta gero, bueno, aukera teknologikoak, zein ez teknologikoak barne hartuko ditu proposamen honek, bai Foru Aldundiarentzat, zein Adinberri Fundazioarentzat. Kontua hitz egitea da, beraz alik eta gehien aprobesatuko ditugu proposamen guztiak. Eta, bueno, guazen orain gomendioak eta hurrengo pausoak azaltzera, baina hori Adeianek azalduko dizue. Ahora, ya está. Esterrek oso ondo laburbildu du. Lehenengo gomendioetako bat da, ze aretonetatik ateratzen garenean networkingean arituko gara, elkar aurkeztuko dugu, eta beti gomendatzen dut CPM prozesu horretan kafe bat hartzea, ez da lizitazio bat, ez? Lizitazioan, utea sinatu behar da, konpromisoa gaude, gauza itxiagoa da, baina ez, orain ez. Orain kafe hartu lasai, ondo baluratu garrantzitsua den erronkari beste norbaitekin lankide batekin heltzea, edo modu individualean heltzea, baloratu, ikusi CPM hori aurrera eramateko prozesua, baino ez hartu beste konpromisurik. Nik hori gomentatuko nizueke, ez hartu beste konpromisorik, ze gero agian horrek mugatu egingo zaituzte lizitazioan parte hartzeko moduan, ez? Imaginatu, beste modu batera ateratzen dela lizitazio hori, eta gure sozioa lastratu egiten gaitu, atzetik eramaten gaitu, arrastaka, ez da? Orduan, kafe bat hartu lasai. Beste gomendio batzuk, parte hartzeko arauei lotu, erronkari lotu baita ere, espresa asko esan izan digute, begira, hemen duzu nire zerbitzu katalogoa, kontsulta honetan, eta listo. Ez, erronkari lotu, zuen ideia berritzaileak jarri mahai gainean ikusteko premia honi zer irten bide eman, ez? Telelaguntza prediktiboari zer irten bide eman. Informazioa ondo egituratu, eranskin bat, erabili behar baduzue, adibidez, horri bat aipatu nahi baduzue, eranskinean, mesedez, formularioan argi jarri, trazagarria izan dadila, eta ondo aurkitzeko erraza izan dadila. Proposamen asko izango ditugu, eta nahiko erronka ambiziotsua daukagu. Baina zuek zarete, erritmoa markatuko duzuenak, proposamen lerrokatuak, txeatuak egiten baditugu, azkarrago egingo dugu lizitazioa, eta hori da helburua, ez pilotu ahalik eta azkarren ateratzea eta zuen etxeetan ezartzea. Horrez gain, garrantzitsua da, galderek diotenari erreparatzea, ez? Kostei buruz hitz egiten ari bagara, adibidez, 800.000 euro esan digute aurrekontuaren laukian, nik zenbateko bera jarriko dut, ez. Ondo xeakatu, egoerak diseinatu, ondo egokitu informazioa. Zuetako asko, beste prozesuetan ikusi dudanaren arabera, betetzen duzue formularioa, ez? Zati bat, egin batean ez osorik, eta gero espero duzue, elkarrizketara dituko zaituztetela. Beste akats bat.
beste akats bada hori esan bezala, ez, bete ahalik eta informazio gehien eta xeakatuen, ze igual ez duzu elkarrizketa egiteko aukera izango, eta aukera galduko duzue, zuen gaitasun guztiak erakusteko, lizitazio horretarako. Beraz, ahalik eta gehien xeatu gauzak. Zuen gaitasunak definitu, zuen irtenbidearen integrazio aukerak, beste operadore batzuekin lan egiteko aukerak ere, startup bat bazarete eta garapen jakin batekin baduzu adibidez ahots hildoetako batean, fitxan nik jarriko nuke argi eta garbi, prest daudetela beste batzuekin lankidetzan aritzeko, ez? Beste hildoai helduko dieten beste lankide batzuekin, hori argi esan. Soluzio partzialak edo integrala dituzten erakundeak aurkeztu ahalko dira. Zuen proposamenak itxiera epea baino lehen bidaltzea gomendatzen dizuet, ez itxoin azkeneko minutura. Ze gerta liteke, itxiera pasatzen denean ez beste proposamenik aintzat hartzea. Puntu kritikoak ere nabarmendu, batez ere administrazioarekin loturikoak, araudiak, oztopoak, adibidez datuen gaia, gobernantzaren gaia, data lakeen gaia. Odeian albalin bada, arazoak izan ditzake Eusko Jaurlaritzan kudeatzen den moduarekin. Hori guztia garrantzitsua da, eta zuen iritzia jaso nahiko genuke. Edozein unetan izan ahalko duzu elkarrizketa, deitu ahal izango dizuegu, helbide elektronikoaren bidez galdetu ahal izan dizuegu. Mesedez, prest egongo den pertsona bat jarri, ez? Batez ere zalantza teknikoak argitzeko, ez jarri pertsona instituzional bat eta pertsona horrek ez erantzuna ahal izatea azkar guri. Zegu nahiko azkar ibiltzen gara, zorrotzak izaten gara, eta seguruenik behar izango dugu pertsona hori gure zalantza teknikoa argitzeko. Horretaz gain, lankidetza individuala edo lankideekin parte hartu dezakezue. Eta azkenik, hurrengo urratsak esan bezala gure egutegia nahiko anbiziotsua da. Eta guztia dago pasatzen diguzuen informazioaren mende. Kontsultaren oinarria kontratazio plataforman daude, Euskadiko kontratazioen plataforman. Eta naiz eta loture esteka eduki, aurkezpenera, Euskadiko kontratazio plataformaan, iragarkiak bilatzen dituzuenean eta bilaketa aurreratua sakatzen duzuenean, bada kontsulta preliminar al mercado, merkatuari eginiko horretiazko kontsulta dioen kasilla bat, eta hori da dagokiona. Gero eta zabalduago dago praktika hau, kontratuen legeak gaitzen digu, eta gomendatzen dizuet, kasilla hori aintzat hartzea. Esterrek esan bezala, hilaren 13 arte dugu zalantzak argitzeko tartea, baditugu ohiko galderen dokumentua eta elikatzen joango gara basortzen diren zalantzekin, eta urtarrilaren 20 arte gaude irekita proposamenak jasotzeko gaueko 12 arte. Txandonetan egiten ditugun galderak eta zalantzak ere dokumentu horretan jasoko ditugu, ohiko galderen dokumentuan, gure prozedura ahalik eta gardenen izatea nahi dugu eta guztiok izatea aukera berdinak, tratu berdintasuna edo zer gauzaren gainetik, eta besterik gabe eskerrik asko guztioi hona etortzeagatik, eta edozein zalantza hementxe gaude, zalantza teknikoak argitzeko edo prozedurari buruzko zalantzak argitzeko. Pozik hartuko zaituztegu. Beraz, parte hartu beldurri gabe. ¿Algún valiente que quiera? Badago norbait ausarta, lehenengo galdera egin nahi duen ausarten bat badago hemen gure artean. Sí, eso es que lo hemos explicado estupendo. Horrek esan nahi du oso ondo azaldu dugula.
Ez dakit online galderak izan ditzakegun, ez dakit norbait galderarik egin duen. Administrazio prozedurari buruzko edozein zalantza, erronkari buruzko edozein zalantza, orain da unea, Esterrek ere esan nahi du. Badakigu dokumentazio hain dela gutxi argitaratu dela, eta segurenik orain etxera joan behar duzuela zuen taldeekin dokumentazioa berrikustera. Ikusten badugu prozeduran zehar hainbat zalantza sortzen zaizkigula, tailer tekniko bat jarriko dugu martxan, ez? Zalantzako buru handia baldin bada, tailer hori jarriko dugu martxan, baina orain zalantzarik baduzue, pozik erantzungo dizuegu. Bueno, esto es un hito. Yo creo que Nik uste dut guztio gaudela kafea hartzeko gogoz, beraz, aprobetxa ezagun kaferako tarte hori hitz egiteko, eta hurrengo urratxera joango gara. Ados itxiera egingo dugu. todos. Bueno, pues, ¿se me oye? Entzuten diazue? Ordu erdi genituen eslaituta galderentzat, baina ikusten denez dena oso ondo azaldu dugu. Formularien bitartez, esan dan bezala, zalantza guztiak argitzeko hori da helburua. Esan hori, bukatzeko, gaur martxan jartzen dugun kontsulta honen helburua dela, martxan jarri dugun erronka honi erantzuteko ideia, gu daukagun ideia benetan aurrera eraman dezakegun edo ez, ikustea zuekin kontraste hori egitea, eta jasotzen dugun informazio guztia, esan dugun bezala, lizitazio publikoa ahalik eta egokiena eta zehatz batetara bideratu dezagun, hori da helburua. Prozesunen emaitzak esan dan bezala informetan jasoko dira eta kontratazio espedientearen parte izango dira baita ere. Bueno, pues decir que desde Gipuzkoa queremos sumar... Gipuzkoatik bat egin nahi dugu CPI-aren onurekin, eta nahi dugu berrikuntza sustatzen duen administrazio bat. Hori bilakatu nahi dugu. Bereziki gizarte zerbitzuen arloan eta zerbitzu soziosanitarioen arloan berrikuntza irekia sustatzeko praktika sistematikoak txertatzeko, lurraldean erronkak detektatzeari dagokionez, eta merkatuari balizko irtenbidea konsultatzeko mekanismoak jartzea, baita ere parte hartzea sustatu nahi dugu, enpresa handi eta txikien edo ikerketa zentruen parte hartzea sustatu nahi dugu kontratazio publikoko prozesuetan. Manchester Institute for Researchek sustaturiko ikerketa batean, esaten du enpresek IGG sustatzea dakarten prozesu publikoa garatzen dituztenean, inpaktu argia sortzen dela alde batetik, enpresen 80% inguruk beste kontratu publiko batzuk irabazten ditu, enpresen 45%tik gora beren salmentak areagotzen ditu sektore pribatuan, eta hirugarrenik 330 inguruk herrialde barruko salmentak areagotzen ditu, eta horrek lanpostu kualifikatuak eta kalitatezkoak ere areagotzen ditu. Konsulta preliminarra amaitu ondoren, esan dugun bezala, lizitazio prozesua irekiko dugu, gutxi gora bera 800.000 euroko aurrekontua izango du, lehenengo seihilekoan jarriko litzateke martxan, eta helburua da prozesua bizkortzea, azkartzea, eta zuek lagunduko diguzue hortan, iritsitako informazio guztiari esker, beraz, hemendik animatu nahi zaituztet, zuen proposamenik onenak aurkeztera. Eskerrik asko guztioi.